Gorlizko ondartzak 842 metroko luzera du. Ondartzaren maskorri itxurak olatuetatik babesten duenez gero familientzat oso aproposa da. Euskal Kostaldean eguzki ordu gehien jasotzen duen ondartzetariko bat da, eta jodoz aberatza den uraren kalitateak itsaserietzea kokapen honetan eraikitzeko eragina izan zuen. Atzedenerako eguzkia hartzeko eta edozein ur kirolen praktikarako ondartza ezin hobea da. Piragua, surfa, bodyboard, igeriketa eta askoz gehiago egin daitezke hemen. Udan, Astondon, urparke bat jartzen da, non gazte zein helduek aizialdiaz goza dezaketen. Ondartza hau, Ku kalitate turistiko ziurtagiria lortu duen Euskadiko lehenengo ondartza izan da. Gainera, bere zerbitzuen artean doako wifia du.